izan. Beraz, datorren urtean itxaron beharko dugu. Hala ere, Gernika Garretan Kultura Elkarteak Gernika Memoriaren Lekuko plataformako kide den aldetik, bonbardaketaren 84. urteurreneko programazioan parte hartu nahi izan dugu, eta aurten musikarekin lotutako zerbait izango da. Musika memoria kolektiboaren parte da, gure sentimenduak eta emozioak ukitzen ditu, eta besteekin identifikarazten gaitu. Gaur, Jose Mari Esparza dugu gurekin. Altafaia elkartearen sortzailea, editorea, idazlea, artikulugilea, memoria historikoaren eta kultura herrikoiaren ikertzaren ekaezina. Txalaparta argitaletxea zuzendu du, eta errelegoa pasatu duen arren bere jarduerarekin jarraitzen du. Horrela, prentsan bere artikuluez osatzen jarraitzen dugu. Patxi Larraizar ahaztezinarekin konparatzeko moduko luga zorrotzarekin. Immatrikulazioen gai gorian ere aktivismoarekin jarraitzen du, eta bere azken lanetako bat izan da gaur hona ekarri duena. Gernikako arbolaren historia biltzeko lan bikaina egin du, eta liburu interesgarri honetan jaso du. Gernikako arbolaren biografia, Euskal Herriko ereserkia, konfinamendu betean idatzi zena. Iazko, abuztuaren 11an, Iparragirreren jaiotzaren 200. urteurrena zela eta Gernikako arbola Euskal Herriko ereserkia izateko manifestu bat aurkeztu zen Iruñan. Latakonera parkean izan zen, Julian Gallarreren estatuaren ondoan. Euskal Herriko musikari, abeslari, kantautore, orkestra, zuzendari, banda eta abesbatza ugari elkartu ziren Gernikako arbola Euskal Herriko ereserki gisa berreskuratzea eskatzeko. Jose Mari, zorionak eta eskerrik asko zure lan bikainagatik. Eta aurrera, Jose Mari, zure txanda. Falta zailo esatea, eskerrik asko zure puntualitateagatik ere. Barkatu, Nafarratik nator, eta nipesatzen nuen Bizkaia txikia bazela, behintzat Bilbo ingurukoak. Sartu naiz alde batetik, bestetik, kasi ailegatu naiz Berneraino, bueltatu egin dut, desastre bat. Orduan, etortzen naiz, lotxatuta, puntualitatea gustatzen zait, eta guztiz ere, aber nola moldatzen geranen esalde horretan, edo itzalde honetan. Posten naiz Gernikan berriro egotea. Nik esango nuke liburu horren sorrera preseski Gernikan izan zen duela, uste du, 6-7 urte, aberregunean ospatu zelarik, eta bakizu, torre ginen hemen denok, ezakize plataforma konbokatzen zuen, buelta osoa eman genuen herriari, ospatzen genuen 80. urtemuga. Alde hartan, eta horregatik abarriakuna egin zen hemen. Ni arretutan nintzen nola, buelta eman genuen eta ez ginen pasatu arbolaren aurretik. Ze arraro. Gero, buelta eman genuen, bukatu genuen plazan, kriston txapa bota ziguten, eta ezen deus kantatu. Lehen kantatzen genuen eusko gudariak, eta gize baino. Eta lehen esaten bau, erokeria da, baino ze ospatzen ari dela. Bombardaketa zerratik izan zen, omen. Gernika simbolo bat zelako, eta simbolo horri simbolo hori nola elikatu da historiaren historiaren zera. Ni banekin garai hartan, Gernikako arbola himnoa sekulako garrantzia izan duela gure azkeneko 100 urteetan, ez? 150 urteetan. Orduan ja, gaizki geratu nintzen horrekin. Gero, zera, 200 urtemuga bete zela pasaren astean, sekulako ekimen polita egin zuten
musikalariak, eta, bueno, sekulako arrakasta, hasi ziren 80 piko musikalariak, zera, Evaristotik hasi, Iruñako Orfeileko zuzendari barne eta oso anitza izan zen erantzuna. Eta orduan hasi zen jendea kezuka. Esan, erraketako argola. Eta markatu, baina badago pentsatuko horrela, baina hasi ziren tontokeriak esaten. Esaten, hori himnoa religiosoa da. Ez da religiosoa, edo sekulan ez da ikusi horrela. Da PNV-ko ereserki bat, ez da egia. Da karlistarena, bai, egia da, baina ez bakarrik karlistarena, eta bueno. Eta gauza guzti horiei erantzuna emateko, konfinamentu aprobetxatuz, hasi nintzen, begiratzen, nire liburutegia, ondoko liburutegia, interneten bidez, eta hortik atera da, orain ikusten dugu liburua. Nolabait, sostengua emateko, ekimen hori aurrera eraman dutenei. Eta hainbat mito, nolabait deusestatzeko. Orduan, hori esana, esango dugu, zer da ereserki bat? Hemen garbi utzi behar dugu gauza bat. Eta da, badago jendea esaten duela zertarako himnoak. Bueno, ados. Ereserkiak, herri edo nazio ereserkiak maite ez dutenak, eskubide osoa badute, kontra egoteko eta gu esaten duguna. Bueno, ez kantatu eta kitxo. Badago jende asko pentsatzen dugula, herri bezala, behar dugula, ezaugarri amankomun batzuk. Areago, momentu honetan, non gero eta gehiago, gero eta zatituagoak gaude gure Euskal Herrian. Ez gara konturatzen, edo ez zerate konturatzen zuen, Bizkaitarrak, Bizkaiekin oso zerrenago zeren. Eta bai Gipuzkoarrak eta bai hiru probintzietakoak. Ja, ez zerate konturatzen, zer ondo zeraten hemen, zer, bueno, ikastolan euskeraz ikasteko ez duzu problemari, euskalduna sentitzen zerate, jo soy vasco esaten da, lapurtu diguzue, edo lapurtu digute, denei euskadi hitza, pasatu gara gure bizitza osoa, gora euskadi askatuta, hori ukatzen, pintatzen eta batzuk bizitza ematen ere, eta horrein bapatean, horrein ez, 98an esan zen ez, Euskadi da hiru probintzia, baina ez hori bakarrik. Ja, gero eta gehiago entzuten dugu, eta Euskal Telebistan ere, País Vasco y Navarra. Zer da País Vasco y Navarra? Hori frankismoan ere ezen esaten. Eta orduan, gero eta marginatuagoa gaude zenbait herrialdetan, bereziki Nafarroa eta iparraldea, eta hemen atzematen dugu oso lasai bizi zeratela. Aieratzen dira Gernikako festak, eta jartzen duzu ikurriña, ez duzu inolako problemik. Eta faian, jartzen dugun bakoitzean, udaletxean, 6.000 euro, 8.000 euro, amenazas de prevaricación alkateari, eta urtero, jotake ikurriña jartzen nolabait frogatzeko gure lurraldetasuna. Baina, karo, lurraldetasun aldarrikapen hori egiten dugu, zuek ez duzu egiten. Hemen jende asko ez da konturatzen, herri bat gerala, 7 probintzikoa. Eta orduan gu, behitu nondik sortu den ekimen hau, bereziki Nafarroatik eta iparraldetik. Iparraldetik oso garbi daukate zendan Euskal Herriko himnoa. Eta Nafarroan kriston dokumentazioa badago ikusiko duzuen moduan. Orduan, sartuko geraia gaian. Ereserkia maite ez dutenak, sentitzen dugu, baina bagoaz, adosten geran, zer izan behar diren nazio edo euskaldunen ereserkiaren ezaugarriak. Eta hemen jarri dut, bueno, himno guztia badute epika bat. Sortzen dira, momentu konkretu batean,
bai Estatu Batuetan, bai Amerika osoan, independentzia lehertzen denean, edo alako iraultza bat egoten denean, Frantziako iraultza ematen denean egiten dute la Marsellesa, el Senadors katalanak badute ere bere epika zaharra. Orduan, behar da hori, ezin da esan, batzuk esaten duten moduan, esaten dute, himnoa izan behar da ikusi mendizalea. Bueno, eta beste batzuk esaten dute ez, izan behar da Agor jauna, bale? Ados jartzen bagera, problema da, jendea ez dela ados jartzen eta ez da ados jarriko. Orduan, horregatik hartu behar dugu erroak duten himnoak eta abera adosten dugun, eta gu pentsatzen dugu, Gernikako Arbola badutela adostasun gehien bildu aldena. Bigarren ezaugarria, aitorpen historiko izatea. Bere historia izan behar da. Himno bat ez da, hemen ez da ikusten Euskal Herrian, ojala, datorren astean, azten baldin bada, ez dakizen motako iraultza bat, independentzia eta sozialismoaren alde, baina ez dut usten emango denik. Baina eman da beste momentu konkretu batean. Guztiak izan behar dute onartu. Gero, herrialde guztietan erroturik egotea. Eta ikusiko dugu nola Gernikako Arbola hemen zaudete eta ez duzu importantziarek ematen. Baina Nafarroan adibidez, kriston importantzia izan du. Ni Tafaiakoa naiz. Tafaian dokumentatuta dago duela mende eta piko eta erderaz ere kantatzen zen. Erderaz eta guzti, Tuteran, Fiteron, Koreian, leku guztietan, bereziki hasi zen Gamazalaren inguruan, baina gero, Gamazala izan zen, sortzeon da 83an, baina iraundu egin zuen Bigarren Errepublika arte eta areago ikusiko dugun moduan. Orduan, Gernikako Arbola herrialde guztietan dokumentatuta dago, baina ezak zuen noraino, ni arretuta, ni banekin gauz asko, baina orain, eta gero eta datu gehiago agertzen dira. Gero, izan behar da, himno bat, erreza kantatzeko, Gernikako Arbola da, zortziko bat, ezin euskaldunagoa, eta izan behar da zerbait jendea batzen duena. Ez duela zatikatzen, violentua delako, erlezioa delako, alderrikide delako, eta horako gauzak. Betetzen badira, hitz egiten aldugu, hor badago, ereserki nazional bat. Zein da himnoaren historia? Asko esan dutuko dut, jarri dut, hau nolabait hemen esan dezakegu hasiera dela. Hau da, Mendigorriako bataila. Tafaia ondoan, eman zen Bigarren Karlista, eta hemen zauritu egin zuten gure Iparagirre. Iparagirre 13 urtekin, eskapatu zen Madriletik, eta etorri zen Gerra Karlistara. Gainera, oso zaldi polita kontatzen zuen. Joan nintzen a las provincias vascas sin más opinión que el amor a mis paisanos. Oso ederra da. Benetan, Iparagirren historia da sarmagarria, gaztetik, esaten du hori, el amor a sus paisanos, el amor a la tierra, el amor hori da bere bizitza osoan gehien errepikatzen dena. Hemen zauritua izan zen, eta denok dakigun bezala, galdu egin zen Gerra Karlista. Forua Tolokan geratu ziren, hemen dago el abrazo de Bergara, eta 19 urtekin, 7 urte gerran pasatuta gero, Iparagirre erresperatu izan zen. Hori izan zen bere lehenbiziko erresperatzena. Hemendik alde izan zuen, eta egon zen 10 urte atzerrian, ezin bueltatu.
indultua lortu arte. Hau zer da, Pariseko barrikadak. Pariseko iraultza garaian. Iraultza egina zen, gero, bueltatu zen monarkia, eta monarkiaren kontra sekulako mugimendua izan zen, mugimendu errepublikanoa. Oso kuriosoa da, zeren Gernikako Arbolaren himnoa hemendik dator. Hemen berriro, detenitu egin zuten, gure Iparagirre, la Marsellesa kantatzeagatik. Bera, barrikadetan kantatzen zuen eta bere historiagile bat, pizka bat exageratua esaten zuen, que lo llevaron por 80 cárceles, por todo Francia. Claro, garai hartan, frantses iraultzaileak, frantses republikanoak, frantses demokratak, errebindikatzen zuten askatasuna arbolak landatzen. Arbolak landatzen, hori zen bere simboloa. Eta Frantzia osoan 60.000 arbolak landatu zuten. Eta gainera, babesten zuten. Zeren bazen jendea, dekapitatu egin zuten, askatasunaren arbol bat kentzeagatik. Gero tortzen ziren berriro borboiak, eta danak talatu zuten. Baina erlazio hori, askatasuna eta arbola, bera ikusi zuen. Zeren gainera, ja Frantzian errekonozitzen zuten euskaldunak bazutela arbol bat, que era el árbol el padre de los árboles de la libertad. Zerbait horri buruz esan zuen Rousseau, enziklopedistak. Eta, claro, bera, hortik sartu zitzaion. Orduan ja, bere sorreratik ja, Gernikako Arbola badu kutsu errepublikano bat, kutsu demokratiko bat, kutsu antimonarkiko bat. Zer, bera ja, Iparagirre ere, karlista izatetik gero antimonarkikoa bilakatu zen. Gure gizona, osoan, kantari, eta Londresen zegoela, topatu zen tipo honekin, Mazarredo. Mazarredo zen oso pertsona importantea estatuan, gobernador militar de las provincias vascas ocupadas, garai hartan ejertzitua hemen zegoen jaunta-jabe, eta orduan entzun zuen kantatzen Iparagirre, eta, bueno, zer egiten duzuen, eta esaten dio, bueno, badalamat 10 urte eskapau. Eta orduan egin zion pasaporte bat, eta bueltatu behar izan zuen Euskal Herrira. Etorri zen Euskal Herrira, eta hasi zen ja kantatzen, eta orduan ja asmatu zuen Gernikako Arbola. Asmatu zuen, edo asmatuta zegoen, ja bere Frantziako denboratikan. Eta oso kuriosa da, hasi zen kantatzen, eta eta pasatzen urte bat edo bi, urte bat, uste dute, Mazarredo berberak botatzen du Euskal Herrietik, esaten du, ez? Zeren, hasi zen kantatzen, jendea zegoen, foruen sentimentuekin, derrotaren etzipenarekin, eta mundu guztia bere atzetik. Osea, Gernikako Arbola hasi zen mundu guztia kantatzen. Ez bakarrik karlistak, baizik ere foralistak, edo liberalak foralistak ziren ere. Eta berehala hasi ziren bere kontra, horregatik hor Brinkasek egin zion lehenbiziko erretratoan ikusten da nola dadoa Bilbo aldera, eta atzean ikusten duzuen nola Guardia Zibilak nola ja daude bere zain. Alde egin behar zuen, bigarren aldiz eskapatu behar da Euskal Herritik. Eta orduan badoa Santander aldera, horregatik kantu hori, Jesus tribunalian zutenean sartu, eta bukatzen da, orduan hartu nuen Santander aldera, kantu hori kantatu zuen, ja, bigarren aldiz erbesteratuta zegoela. Ibili zen Portugalen berriro, onera, ezin etorri, eta baina joan zen Madrilera, eta Madril kantatu zuenan, eta han kriston babesa hartu zuen Madrileko
jente liberala, boteretsua eta kriston babesa eman zioten. Nor izan zen Madrilen ikasi zuen elezerkia ikasi zuen lehena? Personajea oso bitxia da, Telesforo Monzón deitzen da. Da, gure, Telesforo de Monzonen aitona. Eta bere ikasi zuen eta bere egin zuen festa bat, abokatua tituloa hartu zenean, eta han berriro kantatu zen. Bueno, bueltatu zuen berriro Euskal Herrira, eta ja mundu guztia kantatzen zuen himnoa. Liberalaz, karlistak, eta hasi ziren ja atzerrian ikasten. Berehala hasi ziren itzulpenak egiten. Gauza bat esan behar da, jendeak kantatzen zuen eta beti kantatu da lehenbiziko bertsoa. Zeren galdera besteak badago eztabaida asko zeinen dira bereaz, batzuk berriak izaten ziren, baina himno bezala jendeak kantatzen zuen lehenbiziko ezagutzen dugun bertso hori. Eta berehala hasi ziren jendeak itzulpenak egiten. Itzuli zen berehala frantsesera, espainolera, txekora, inglesera, italianora, eta, Gernikako Arbola da euskal poesian, edo euskal kantogintza, edo euskal literaturan gehien itzuli den testoa. Eta ez hori bakarrik, gehien grabatu dena, ere, zeren, gero ikusiko dugu, nola, hasiera-hasieratik, grabaketak hasi ziregarik, berehala, diskoetxe guztiak grabatzen zuten Gernikako Arbola, gainera beti esanez. Himno basko, himno bask, hizkuntza guztietan. Hemen duzue Michel, frantsesera, erdian dagona da Navarro Biloslava, oso famatua garai hartan, momentu hartan eman zen sekulako berpiztea euskal kultura, euskal kontzientzia eta foruak arriskuan ziren, eta orduan hor sortu zen Asociación Euskara de Navarra, los Euskal Herriakos ikusiko dugu sekulako mugimendua. Eta edezerkia, mugimendu horren edezerkia Gernikako Arbola zen. Baina, gure Iparragirre ezin lasai geratu, eta orduan Amerikara doa. Egon ezen hemen 3 urte, eta badoa Ameriketara 20 urterako. Iparragirre oso gutxi egon zen hemen. Egon zen, persegitua izan, erbesteratuta, eta hemen joan zen, fortuna, eta baita ere, nahiko, gobernua bere atzetik zegoen beti. Eta joan zen, ezkondu zen neska batekin, Angela Kerejeta, eta joan ziren eta egin zituzten 8 aurrakan. Gero ikusiko dugu. Zer gertatzen da? Bera joan zen, baina hemen geratu zen himnoa. Eta ematen ziren ekimenen artean sortu zen laurako bat. Laurako bat ideia, gainera sortu zen Nafarroatik. Eta hemen daukagu, lehenbiziko bilera, 4 diputazioak nola biltzen ziren, eta hasi ziren elkarrekin lanak ematen lelo horrenpean. Laurak bat, eta 7 bat, pizka bat geroago etorri zen. Foruen berreskutapenarako borroka jarraitu zuen, eta berehala ailegatzen gara bigarren karlistaraldia. Hemen ikusten dugu, nola Madriletik ikusten zuten euskal arazoa. Foruak ziren Gernikako Arbola da hori, foruen ikurra, eta fueros y petróleo, esaten zuten. Hala, beti, Madrilekoa, zer esan, zuei, ezagutu dugu azkeneko urteotan nola ikusi gaituzte Madriletik. Duela 100 urte gauza bera gertatzen zen. Begira, nola,
liberalismoa, askatasuna, libertatea erabili ziren, eta nola irudikatzen zuten foruen desagerpena, ez? Bota behar zen garrikako arbola, karo, horrek eragiten zuen Euskaldunen erantzuna. Gora garrikako arbola eta gora foruak. Hemen ailegatzen da, berriro, derrota. Badago oso pasaje oso polita erra, nik ez duen ezagutzen hori, eta gainera historia liburuetan ez da agertzen. Baina bukatzen da gerraka ekarlista, eta azkeneko momentuan, Nafarro aldean, Luzaide aldean badago bolsa bat, ejertzitoa sartu zen Euskal Herrian, 1.060 soldados. El mayor ejército que había armado jamás el Estado español egin zen gerra horretarako. Eta hemendik gero, joan ziren Kubara, barrabaskeri berdinak egiteko, hemen egin zuten gero Kuba. Baina, badako poltsa bat eta pasatu ziren. Donibane Garazira pasatu ziren 8.000 euskaldun, soldaduak. Armak eta guzti, 300 zaldi eta 1.000 eta piko ofizialak. Kriston jendetza. Gau, sartu ziren Donibane Garazira, han ez zegoen zer jaterik, eta armaz kendu zuten, eta oinez, eraman zuten Baionaraino. Han, pasaportuak emateko, edo gehienak Ameriketara joateko. Eta Frantziako kronikak oso politak dira, esaten zuten, gezurra dirudi, esaten zuten. Una gente que ha pasado 4 años de guerra, que llevaban días sin comer, esaten zuten. Que se han hecho 120 kilómetros de una tirada desde Garazi a Bayona y antes de entrar en Bayona se ponen todas las chapelas, se ponen en las distintas unidades militares y entran por las calles de Bayona cantando su himno nacional, el Garrikako Arbola. Están pagas zoragarrias, horrek esan nahi du, Euskaldunak galdutak ere, frogatzen zuten, eta egia da, momentu hortan aldatu zen Euskal Herriko historia. Hortik atera zen gero abertzaletasuna, bizkaitarrismo, Sabino Arana eta horiek, beste aldetik sortu ziren foralismo amorratua, eta sortu ziren gero ezkerreko mugimendua. Eta gero, izan zuten bakoitza bere bilakaera. Baina eski momentu horretan da, niretzat momentu magiko bat, ez? Nola jendea, naiz eta gerra galdu, hemen gaude gure himnoa. Ikusten duzu epikaren asuntoa, nola ikusten da, historian zehar, nola ikusten da epika hori. Zer moduz nahi euskera? Ulertzen da, zerbait? Seguro? Bizkaieraz hildakit oraindik eta batua gutxi. Eta faiako hizkuntza. Hemen dago, hemen gertatzen da gauza guzti horiek, baina gure gizona Iparragirre ez da enteratzen ere. Bera badago, hor, galduta Uruguaiko pampan, familia egiten, taberna bat muntatzen, taberna deitzen zen, jakina, Garrikako Arbola. Eta, bera zen poeta. Bera poeta eta bere emazteak kontatzen zuen. Ez que gizona horrekin zen posible. Osea, ez zitzaion importantzia erik diruari, beti asmatzen, poeta bat. Poeta bat 8 seme-alabarekin. Pentsatu behar dugu, eta bitartean hemen badago kriston mugimenduan Garrikako Arbolaren alde. Hemen dago lehen aipatu dudan Asociación Euskara de Navarra,
oso kriston importantzia izan zuen Nafarroan, hauek egin zuten Nafarroako bandera, monumento a los fueros, euskararen aldeko lehenbiziko akordioak eta dana, baina beraien ikurra ikusten duzu zer den, Gernikako arbola eta Nafarroako armarria. Katalunian leku askotan hitz egiten dute asko Euskal Herriari buruz. Hau da, Mañez Laker katalandarrak egindako liburu famatua, El Oasis. Eta gure gizona han zegoen, eta bat-batean deskubritu egin zuten. 20 urte pasata, deskubritzen dute Amerikan dagoela. Amerikan dagoela, eta orduan azten dira pausoak ematen nolabait berriro ekartzeko, deskubritu zuen Bejarro de Bengoa, eta bere ala jarri zen kontaktuan Truebarekin, Erran, eta orduan esan zuten joa, hau da mito bat, ekarri behar dugu berriro Euskal Herrira. Eta bera jarri zuen baldintza bat, bai, familia osoa, zuk etorri eta familia osoa ekarriko dugu. Azpimarratzen dut hori, ziren batzuk, duela gutxi Anasagaztik esan zidan, que abandonó a su familia allí. Eta gero, beste irratian entzun nuen emakume batek gauza, beraz que abandonó a su familia. Hori gezurra da. Nik irakurri dut bere biografia guztiak, eta bera, etorri zen, onera baldintza honekin, beste familiak ekarreko zutela. Eta gainera, Becerro de Bengoa, baziren, Gipuzkoan mugimendu bat, emakumezkoak esan zuten, gu pagatuko dugu dirua. Zeren, jende guzti hori dirudunak ziren liberalak, baino bazuten boterea. Eta esan zuten, ez dugu pagatu behar, Euskal Herria pagatu behar du, instituzioa. Zeren nire zen, lau provintzien artean, gero gertatu zen moduan, pagatzea pensio bat eta familia guztia ekarri. Orduan bera, etorri zen honea, hemen daude bere patrozinadoreak, esan bezala, danak dira liberalak, azpimarratzen dut hori, zeren liberalismotik pasatu zen gero errepublikanismora, batzuk hemen ja baziren errepublikanoak, eta republikanismo hortatik pasatu zen eskerrara. Eta eskerratik pasatu zen komunismora eta anarkismora ikusiko dugun moduan. Orduan, nola bai, elementu progresistak lehenbiziko momentutik izan ziren Gernikako arbolaren alde. Horregatik gezurra da, askok esaten dutena, koño, que es un himno clerical. Clerical balitz, hauek ez zuten kantatuko. Eta bere ondorengoak ere ez. Hemen ez dago inor PNV-koa, Urbilena, hor dugu Arturo Campion. Hor dago Iturraldi Zuik, eta Iturraldi Zuen izan lehena. Este es el himno nacional de los euskaldunes. Eta geroztik hori errepikatu da hizkuntza guztietan. Entziklopedia guztietan. Zuek hartzen baduzue la enciclopedia británica, o la enciclopedia soviética, o la enciclopedia francesa, o el Larousse, o el Espasa, leku guztietan esaten dute, lo que menos el himno patrio de los vascos. Pero gehienak, casi gehienak, el himno nacional aipatzen dute. Bueno, eta ja, azten da, ikonografia guztia, ja, arbolaren inguruan. Arbolak batzen du, hemen bezala, 6 azpiprodintziak. 6 dira, Nafarroa, bat bakarra. Eta, hauek dira, garaiko musikalariarik importantenak. Musikalariak sekulako importantzia izan zuten. Garai hartan, Gallarre izan zen munduko tenorerik importantena. Eta Gallarre kantatzen zuen Gernikako arbola, bai Milaniko eskalan, bai Pragan, bai edozein lekutan beti jendea askatzen zuten kantatzeko, eta gainera bera tonalitate altu batean jotzen zuen. Eta norekin, Sarasate, momentuko
violinistarik importantena. Hor dago Gorriti, hor dago Arrieta, Gelbentzu, bueno, ziren danak eta batzutan, badago momentu bat oso interesantea, 1880an, gutxi gora bera, San Ferminetan. Joko zuten, Sarasate, Arrieta eta Gallarre. Eta bueno, jendea hartu zuen, ziren idoloak, eta eraman zuten hoteleraino, eta hotelen zirela, jendea oiuka, eta azkenean piano bat atera zuten balkoi batera, beste balkoian Sarasate zera, eta txapelarekin atera zen Gallarre jartzen zuen txapela Gernikako Arbola kantatzea, ikustekoa zen, garai hartako San Ferminetan mundu guztiak Gernikako Arbola kantatzen. Kataluniara pasatu zen eta gainera kopiatu nahi izan zuten, horregatik asmatu zuten bere Gernikako Arbola con el pino de los... ¿sí se llama? Pi de los tres branques, el pino de los tres brazos. Gero moztu zuten bat, joan ziren mallorquino batzuk eta moztu zuten parte bat. Horrek esan nahi zuen, Katalunia, Valentzia eta Mallorcako batasuna isladatzeko. Eta hemen daukagu, Mañez Laquer, Ernesto Palau, antes de Guinea, los grandes de Cataluña liluratzen ziren, orain gertatzen zaigun bezala, orain ikusten dugu katalana, nola kantatzen duten segador eta sekulako txirrinta edo enbidia ematen digute. Garai hartan aldre bezazen, mundu guztia zegoen liluraturik euskaldunarekin. Eta hauekin izan zen el no va más. Sagasta gobierno de Sagasta, antiforal, eta 1893, 1893, bai. Azten da, la Gamazada. Bestea da, Gamazo, eta hasi zen Nafarroako foruen kontra. Foruen kontra, Nafarroa kalera atera zen, eta orduan izan zen, lehenbiziko momentutik, Nafarroa osoa kalera, manifestazioak eta orduan, oso dokumentatuta, feria guztietan, festa guztietan, tuteran, esan bezala, murtxanteko edo erreberako paloteadoak egiten zutenean, edo zein gauza, eskontza, hilketa, edo zein gauza ospatzen zen Gernikako Arbola kantatzen. Eta areago, kantatzen zen erderaz ere. Altatu jarri zuten zera, eta orduan, adibidez Tafallan kantatzen zen Tafalla te saluda Diputación Foral y pide que tus ruegos pedirnes escuchar. Eta tuteran aldatzen zuten hitza ere, eta izan zen. Baina, karo, Nafarroatik errebortatu zen 3 probintzietara, eta hemen gertatu zen La Sanrokada. La Sanrokada, eta orduan, jendea hasi zen kalera ateratzen, foruak aldarrikatzen, eta Gernikako Arbola kantatzen. Eta hemen izan zen, badakizu, hor zegoen Hotel Londres, zegoen eta dago, Hotel Londres, eta hotel horretan zegoen Sagasta, jendea joan zen, eta hasi zen eskatzen, Gernikako Arbola jotzeko, herri ez, debekatuta zegoen. Eta orduan jendea oiukatzen, eta orduan jende guztia, igo zen lehenik, kioskora, hor, Donostiko bulebarrean, kantatu egin zuten Gernikako Arbola, eta gero joan ziren danak kantatzera hotel aurrean. Sagasta zegoen, eta Guardia Zibila hasi zen tiroka, eta izan ziren 3 hildakoak eta 20 piko zaurituak. Odola, Gernikako Arbola kantatzeagatik. Ura izan zen el no va más. Jendea hasi zen oiukatzen eta errebindikatzen, eta gobernua izutu egin zen, eta atzera pausu eman zuen.
Eta horren zatzuen, bale, utziko dugu Gernikako Arbola kantatzen. Claro, uda horretan ziren Nafarroako, edo, bueno, Euskal Herriko festa guztiak, eta azken momentu arte, ez ekiten Nafarroako San Fermietan kantatu alzen edo ez. Eta azken momentuan, San Ferminak hasi baino lehen, esan zuen, bale, utziko dugu. Bueno, utziko, pentsa zer izan zen, Iruñako korrida guztietan, zezen bakoitzean, jende altzatzen zen Gernikako Arbola kantatzeko. Osea, hor dago Mafantini, Garrita, eta horiez, bueno, ikasi zuten, hainbeste aldiz entzuteagatik. Zeren kantatzen zen, hemen, Bilbon, zera. Nafarroa izan zen, lo máximo, zeren, ja, Madrileko prentza, txisteak egiten zuten eta guzti. Eta idazten zuten poesiak eta esaten zuten el toro asoma el hocico, la plaza canta el zorcico. Rueda el toro hecho una bola y la plaza repite el Gernikako Arbola. Oso zaila da, ez dakit ezagutzen duzue zer den Nafarroako zezen plaza. Baina unkigarria suposatzen du hori. San Fermin guztiak zezen guztietan. Jendea altzatu eta kantatu. Hori, klaro, zertarako, kaina emateko gobernuari. Eta ja, mende hasieran hasten dira lehenbiziko grabazioak. Claro, euskerazko lehenbiziko kantua, grabatzen den lehenbiziko kantua da, mila bederatxun, baina pizka bat aurrerago, 2 urte lehenago, 98an. Eta zer grabatzen da, Gernikako Arbola, alako, zizena du, unos cilindros de cera, eta grabatzen zen. Baina gero, errepikatzen da leko guztietan. Ailegatzen da, la Primera Guerra Mundial, eta iparraldeko soldaduak, eraman zuten garrara. Hor, Mort pour la Patrie ikusten duguna iparraldea joaten bagera, leko guztietan agertzen da, Mort pour la Patrie, 14 hildakoa, barra hil zuten. Eta ikusten duzu, garaiko prentza eta zaten dute, baino, Euskaldun soldaduak, bai, oso ausartak dira, baina ez dute kantatzen bakarrela Bartzeleza, beraiek beti kantatzen dute bere himno nazionala. Ja, lehenbiziko gerran, iparraldeko soldaduak kantatzen zuten zera. Eta ez hori bakarrik, harrapatu zuten prisioneroak eta jende asko, eta garai hartan egin zen el Instituto Etnográfico de Prusia. Alemanak beti dirarik gustatu zaie asko hizkuntza, garrasak, kulturak eta gerra erdian montatu zuten hori eta grabatu zuten, hartu zuten presionero guztia eta 200 hizkuntzetan grabatu zuten hizkuntza eta bereziki kantua. Eta interneten sartzen bazerate, zoragarria da, nola badira 15 iparraldeko jendeak kantu zaharra kantatzen, baina, oso kuriosoa, iparralde ez den kantu bakarra da Gernikako Arbola. Bueno, eta hemen berdin, hemen ikusten dugu, bueno, la generación del 98. Osea, irakurtzen badugu, zer esaten du Gernikako Arbolari buruz, Carmelo Etxegaray, Nereida Unamuno, Pio Baroja, Urabaien, Salaberria, hauek dira, garai hartan, bueno, gure literatura aldetik, gure pleiade. Eta danak, aipatzen dute gauza berak, danak liberalak, gainer, beste gauza, ez? Eta gora aipatzen beti himno nazionala. Ja, normalizatzen dira 4 probintzietako bilerak, askotan ikusten dugu olako argazkiak, etortzen dira 4 probintziak, eta jaten dira arbolak eta kantatzen da. Eta gero, badago, ikonografia bat agertzen dira leku guztietan. Hauek daude eta faian. Bata da, Banco de la Baskonia, danak ezagutu duguna,
oraindik hor dago. Beitu, Franco garaian, hor laureada hori Franco jarri zuen. Hala eta guztiz ere, frankismoan mantendu zen halako simbologia. Eta da, arbola, Nafarroko ikurra, eta gero atzean ez dira ondo nabaritzen, baina badira beti zazpi mendiak. Zazpi mendiak, zazpi provintzia bezala. Eta bestela, hemen izango duzue, baina Tafallan badago etxe askotan, halako, zutarako, ez dakiz ezetatu euskeraz. Zutarako jartzen ziren metalezko plakak. Zen izan zen gara hartan gehien aldarrekatzen zo gerek arbola, el Orfeón Pamplones. Gainera, gobernuak azarratzen zen esaten zion. Jode, ez kantatzeko txapelarekin. Eta, behitu ze kaso egiten zuten, ez, kantatzen dugu gerek arbola eta areago txapelarekin. Eta, ja gaude ja, 1903 eta 4, eta ja, con el lebor de escándalo, Sabino Arana. Eta hortzen da, Sabino Arana Gardi, eta esaten du, bueno, ya vale de foralismo, ya vale de ni foralismo ni liberal, ni foralismo carlista, eta zera, Euskadi es la patria de los vascos. Hori da, en esencia, bere mesurik importantena. Gero beste gauzak itxegin aldugu, baina, benetan, asmatu zuen, esaten, ya vale de intentar recuperar los fueros desde la dependencia de Madrid y demás. Los fueros sirven como plataforma para decir que hemos tenido nuestras propias leyes eta dana aldatu behar da. Eta, claro, bera, egon zen Nafarroko gamazadan. Eta prentsara oso kronika polita bilatzen ditu, gauza guzti hauek liburuan daude. Eta bera esaten du, berriro kantatzen dugu el himno nacional, bera esaten du ja, iruz palabra aldiz, el himno nacional de los vascos. Baina, zer gertatzen da? Gertatzen da, bera, bizkaitarrak, leku politiko bat egin behar zuten, liberalismo espainolista alde batetik, eskerra beste aldetik, eta karrismoaren aldetik. Eta gainera, karrismoarekin ziren enborbereko espada. Eta orduan, sekulako, hemen Bilbon izan zen manifestazio bat, eta hasi ziren ostiaka, karlistak, bizkaitarren kontra, eta biak kantatzen gerrikako arbola. Eta gainera, karlistak esaten zuten, zuek ez duzue eskubiderik gerrikako arbola kantatzeko, zeren foruak dira Espainian erosoak sentitzeko. Eta besteak aldiz esaten zuten ez. Foruak ziren, independentziarako. Hor bat zegoen problema bat, eta mundu guztiak kantatzen zuen. Eta bere lekua egiteko, Sabino Arana inventatu zuen gora eta gora. Eta gainera, eman zuen beste arrazoi bat. Berarentzat, Gernikako arbola, ezen oso kristaua. Zeren ez zuen, aipatzen jangoikoa. Eta horregatik, gaur eta goran, lehenbiziko zera, aipatzen du jangoikoa. Beitu ze kuriosoa, nola batzuk esaten digute, Gernikako arbola klerikala dela, eta nola Sabino Arana montatu zuen bestea, zeren ez zitzailo montatu kristaltasun gutxi zuelakoan. Eta, aldi berean, hemen daude ja, oso potentea euskal sozialismoa. Hor dago Tomas Meabe, lehenik izan zen abertzalea, eta bera izan zen sozialismo eta komunismoren aita Euskal Herrian. Eta ondoan daukagu Eibarko eskerreko buruzagi ezagunena, Amateri. Zer esaten zuen, oso polita, esaten zuen Meabek esaten zuen, el Gernikako arbola es al comunismo primitivo como la internacional es al comunismo científico. Halako lotura egiten zuten. Eta oso kuriosoa zen, zeren garai hartan, sozialistak, zen indar barria eta oso
dana bota behar zuten, eta sartu ziren euskararen kontra, euskal ohituren kontra, aurrezkuaren kontra, denen kontra zegoen, eta errespetatu zuten gauza bakarra zen himnoa. Zeren ikusten zuten, himno internazionalista bat, eta oso, bueno, Indalecio Prietok esaten zuen, eta esaten zuen peñuekoei, esaten zuten, si supierais el significado de los versos de Iparraguirre, no lo cantaríais, les decía, porque son unos versos socialistas. Hori, Indalecio Prieto. Arretzen dugu, hemen dugu berriro lau diputazioak elkarrekin kantuz, hemen dugu atzerriko literatura nola zabaldu zen alegoria, eta askatasun irudi hori, jendea flipatzen zuen horrekin, eman eta zabal zazu. Claro, lehen aipatu duguna, jendea bat zuen mentalitate hori Frantziako irultzatik zetorrena. Eta erlazo ere den zute, Largo de la Libertad, begira euskalduna nola diren. Eta hemen dugu, Emile Zola, Carmenal idatzi zuena, Diez Gaviño zen poetako bat arrazo importantea, Rubén Darío, Roberto Ar, danak goraipatzen dute Gernikako Arbola ereserki nazionalizera. Eta gero, Espainian berdin, Carmen de Burgos, Luis de Tapia, Antonio Machado, Pérez Galdós, literaturan badago milaka aipamen. Eta legatzen dira errepublikara. Nun ospatzen da errepublika, lehenbiziko aldia, aldarrikatzen da Eibarren. Eibar, erabat eskertziarra zen. Jarri zuten bandera republikana eta hiru himnoa kantatu zuten. Kantatu zuten la Marsellesa, berriro Frantziako tradizioarekin, kantatu zuten internazionala eta kantatu zuten Gernikako Arbola. Eskerreko jendea, Eibar dana sozialista zen, dakigun bezala. Eta errepublika aldarrikatuta gero, urrengo urterako, ospatu zen lehenbiziko urtea, eta Euskal Herriko 3 orfeoiak Madrilera joan ziren. Nafarroako orfeoia, Donostikoa eta Bilbokoa. Zertarako joan ziren? Oreak egitera, Alcalá Zamorari, errepublikako presidenteari. Nola egin zuten? Danak elkarrekin, Gernikako Arbola kantatzen, berriro. Eta gero, errepublika garaian agertzen da askotan. Ikusiko dugu, igual aurrera. Hemen, Donostian, 1922an. Hau da, la firma del Estatuto Catalán. Sinatu zuen Donostian. Sinatzeko momentua, non dago Alcalá Zamora, eta jendea hasi zen Gernikako Arbola kantatzen. Gero, atera ziren balkoira, eta han Kataluniako bandera, ikurrina eta berriro kantatu zuten euskal himnoa. 34an, gertatu zen, el Bideo Negro berdin. Oso momentu gogorra, frenan las autonomías, eskuina aurreratzen da, eta badago Euskal Herrian sekulako mugimendua autonomiaren alde eta zera, eta horren Zumarragan egin zen Zumarragan eta Gernikara etorri ziren ere. Milaka alkateak, herri bai guztietatik alkateak eta zinegotziak eta kargodunak etorri ziren Zumarragara eta han egin zuten gobernuaren kontrako asanblada bat eta eskanbilak, kolpeak, guardia de asaltoarekin eta gero joan ziren Bizkaiara eta berdin, kantatu zen berriro himnoa eta 2 urte eta gero etorri zen el Frente Popular, 1926an. Eta gauza bera, izendatu zuten presidente de la República, no izan zen, primer presidente de la República, no zen, Alcalá Zamora, Azaña,
azaina, eta hori, eta, claro, olako gauzak historia ez dugu kontatu. Ni, behitu zen bat irakurri dugu, errepublikari buruz, eta zer gutxi dakigu horretaz, ni bintzat ez nekien. Eta izendatzen dutenean, Manuel Azaina, Republika, Frente Popularreko, Republikako presidentia, jendea, hasi zen kantatzen, internazional, katalanak hasi zen kantatzen. El Segador eta Euskaldunak kantatu zuten, hori, kongresuan, aberruz egiten dugun berriro Madrilen. Beitu, hau da, 34an, hori ikusten ari gara ezker aldetik, republikan aldetik, baina eskuindarra jarraitzen zuten kantatzen. Hemen daude, asamblada, Nafarroan eman zen asamblada, eta faia, eta etorri ziren buruzagi eskuindarrak eta kantatzen zuten ere Gernikako arbola. Lehen esan bezala, pasatu zen ere errepublikanismotik, pasatu zen sozialismora eta sozialismotik gero komunistiei. Eta behitu komunistak bere moduz egiten zuten, jartzen zuten Gernikako arbola, eta goian gurutze jarri ordez jartzen zuten mailua eta hemen dago Nor eta Dolores Ibarruri. Interneten badago, entzun nahi baduzue, zati zoragarri bat, elkarrizketa bat egin zioten, zenkera, hau da, Gallartakoa zen, bere bizitza guztia, bere familia karlista zen, pero oso ezkertiarra, egun bezala. Eta bera kontatzen zuen ja txikitatik, galdetzen Ladobeian egin zuten elkarrizketa bat eta galdetu zuten. Zer kantatzen zenuen txikita? Bueno, bai, aurrek kantatzen duten eta da, dana, hau kantuak, ez, dana kantatzen denuen ere Gernikako arbola eta zu badakizu, bai, eta bera oso polita da, grabazio hori, Dolores Ibarruri kantatzen zuen oso hori. Gerra ailegatu zen, zer esan hori Gernikan, eta, bueno, betidanik esan dit, ez dakit, ni baino asko gehiago jakingo duzu horretaz, baina betidanik esan da, nolabait, Gernikako bombardaketa zer ikusi bazuten bere simbolismoarekin. Nolabait, Gernika humilatuz nahi izan zuten Euskal Herri osoa humilatzea, ez? Eta, bueno, hori, egia baldin bada, aitortu behar da, simboloa baldin bada zen, izan zen himnoa batik. Zeren himno bainoen, Gernika zen oso ezaguna munduan, ez pentsa, Zen oso fenomeno, oso, bueno, Tirso de Molinak. Aipamen badu historian, gero Rousseau lehen aipatutako esaldia esan zuen, el padre de los árboles de la libertad, baina oso gutxi. Benetan, ezagutarazi zuena Gernika izan zen bere himnoa. Zer, arrezkeroztik ja zegoen literatura guztian, grabaketa guztiarekin, musikalari guztiak. Nik apostuak egiten ditu. Joan zaitezke, edozein herriko banda baten artxibora, eta hor egongo da partitura. Oso zabala izango zen, horregatik zen simbolo bat. Eta behitu bikote elkartu ziren hemen Gernika, bueno, bata egon zen, bata da Del Burgo, Jaime Del Burgo, bera izan zen lehena, eta bere memorietan esaten du nola sartu ziren Gernikan, Gernikako arbola kantatuz. Eta egin zituen erreketea, lehenbiziko gauza, arbolara joan, guardia egiteko. Beste inor uki ez dezan arbola santua. Jo, baina, aurrean zuten batalloia, zen gudari batalloi bat, komunista, eta izena zuen Gernikako arbola, eta kantatzen zuen, hori da gure tragedia. Erreketeak eta komunistak, elkar tiroka, danak euskaldunak, danak Gernikako arbola goresten,
eta elkarri piltzen, ez? Hori da gure desgrazia. Bombardeketa eta gero ja izan zen, barreiatu zen mundu osoan. Hor dago Picasso, bere kuadroarekin, eta behitu, las brigadas internacionales, hor ziren borrokatzen Valentziako frentean, eta han oso kuriosa da, bazegoen talde bat esperantista zela. Ziren, etorre ziren, Republikaren alde borrokatzea, eta publikatzen zuten periodiko hau. Periodiko horretan agertu zen Gernikako Arbola eta kantatzen zuten esperantoz. Hori bai, altatu zuten hitza eta ez dakit, askoz gorriagoa jarri zuten, baina esperantoz ere aurki dezakegu zera. Ez bakarrik komunistak, anarkistak ere, hau da Txapuzo. Txapuzo izan zen, Donostian atera zen lehenbiziko ametralladora fascismoaren kontra. Bere idatzi zuen liburu hau, Los anarquistas en la guerra de Euskadi, irakurri behar duzue, dedikatzen ditu 4 bost horri Gernikako Arbolari. Esanez, himnoan anarkista dela. Bakoitza bere... Horregatik esaten dut. Hori da himno nazional bat. Himno nazional bat da La Marsellesa o del Segados, nun kantatzen dute, bai, eskuineko jendea, bai, iraultzaileak, komunistak eta anarkistak. Horregatik da, hori da, hizkuntza bezala. Hizkuntza eta denona da, guztiona. Ojala Nafarroko eskuineko guztiak ikasiko zuten euskera eta onartuko zuten. Gero, dago, Euskal Herriko mapa, denak onartzen den, eta gero da himnoa. Horregatik da himno nazional. Mundu guztiak kantatzen zutelako. Eta ez hori bakarri, anarkistak esaten zuten, gainera, Gernikako Arbola izan behar zen el himno de todas las naciones ibéricas. Ez dakizu piltatzen du Portugalen ere, baina berak esaten zuten, hau bezalakorik ez zegoela. Eratu zen, jarraitu zen literatura osoan zabaltzen, hauek dira gehienak amerikanoak eta angloak, George Spear da, lehenbiziko liburua idatzi zuena, neska ura, eskapolitura goikoa, oso da, Martha Gellhorn, da, Estatu Batuan, konsideratuta dago, idazlerik oberenetarikoa eta kasetaririk oberenetarikoa. Bera izan zen munduko lehenbiziko korresponsal de guerra, oso famatua garai hartan. Badago sariak oraindik bere izenarekin, kasetaritzari buruz eta bera eskonduta zegoen Hemingwayekin. Eta bera deskubritu zuen Gernikako Arbola, nun eta Chicago, entzun zuen hango euskaldunei eta pelotari kantatzea, eta idatzi zuen gauza zoragarriak eta esaten zuen. ¿Cómo tienen que amar los vascos a su país para haber hecho un himno tan hermoso y para cantarlo también? Gauza zoragarriak, danak esaten dute antzeko gauza. Chicagotik jaisten bagera, ikusten dugu Kuban Berlin. Kuban kantatu zen ofizialki, badago momentu bat Kuban, non espainolak alde behar izan zuten, en el 98, eta amerikanoa sartzen, eta, claro, inauguratu zen, munduko polideportiborik handiena, frontoi bat, el Albizu, eta orduan, claro, kubanoak ez zuten oraindik bere himno nazionala. Espainiakoa, antziren autoritateak, baina ez zuten nahi kantatzea, orduan ze kantatu zen, Estatu Batuetako himnoa eta Gernikako Arbola, ez? Eta, ez hori bakarri, ezagutzen baduzuela bana, badakizue, badago alako Gernika bat, ez da aritz bat, da... Zizena du? Zeiba bat, ez? Ez? Zeiba? Zeiba bat. Eta, jaizten bagera, aireatzen gara Patagoniara. Hau da, tipo famatua, oso ezaguna Amerikan da mito nazional bat, eta da Errotxapeako, Nafarroako tipo bat, Larregi, apostu bat egin zuen zera, karretiria honekin, apostu batematik, joango zela, Patagoniatik, Buenos Aires zela, 4.000 kilometro,
egin zuen oinez. Eta bilakatu zen mito bat. Eta orduan, ailegatu zen, edozein lekura ailegatzen zen, eta Euskaldunak atera, eta claro, Gernikako arbola, eta nola bai da, hango Euskaldun, bueno, prototipo de la tozudez de los vascos, no? Claro, ailegatu zen, eta gero joan zen Txilera, bere bizitza guztia egon zen zera horrekin eta Gernikako arbola entzuten. Ailegatu zen, Bigarren Gerra Mundiala, eta logikoki, arbezteratu zuten Euskaldun guztiak, sartu zuten erresistenzia, montatu zuten el Batallón Gernika, himnoa zen Gernikako arbola, eta nolabai sekulako ofizialtasuna lortu zuen la Marsellesaren ondoan. Arrezkeroztik kantatu da eskoletan eta betidanik, orain arte, iparraldean. Iparraldeko jende heldua esaten du, que no sabe Gernikako arbola, no sabe cantar. Iparraldean. Aldi berean, karlista jarraitzen zuten kantatzea. Hor dago, el rey Javier, preso egon zen, alemanek atxilotu zuten, eta gero, etorri zen Gernikara, nolabai, a jurar los fueros, etorri zen. Eta hor dago, berriro, Gernikako arbola, eta ailegatzen da, ailegatzen gara, guri da, belaunaldira. Noiz sortzen da berriro, movimentu antifrankista, movimentu abertzalea, eta nola sortzen den eskera abertzalea. Hor dago, bazegoen precedente bat, Gai Askeri, oso ondo hitz egiten du Gernikako arbolari buruz, baina gero izan zen Krudwin, bere maiz aipatzen du hori, zein da Euskaldunen ereserkia, eta gero jarraitu zion Xabi Etxebarreta. Xabi Etxebarreta zutik batean ospatzeko maiatzaren lehena esaten du duela 60 urte lehenago Tomas Meave esan zuena, eta esaten du el Gernikako arbola y la internacional son himnos nuestros eslabones de la misma cadena. Oso antzekoa, besteak esan zuenarekin. Eta horrela pasatu zen, etako lehenbiziko belaunaldietara. Gauza bera esaten du Teres Monzón, Jokin Golostidi, eta ailegatzen da hasta los primeros panfletos de Jarrai, iba dut zenbait panfletuak, la logoia ya markadan, nun jartzen duten, internazional, Eusko Gudaria, eta hori Jarrai, atzo bertan, duela 40 urte. Zer gertatu da, herri tontonetan, 40 urtetan, hasteko altxorri. Hori. Zer gertatu da, badakigu. Zatirteketa instituzionala, el gora eta gora por un sitio, Nafarrako himnoa por otro, ez bat eta ez bestea eta inor kantatzen, eskera bertzealea geratu zen Eusko Gudaria, baina ez bat eta ez bestea, iparraldekoa geratu ziren gabe, eta hori da gure desgrazia. Ailegatu zen demokrazia eta garaiko ohiturak jarraituz, joan ziren parlamentari guztiak, Euskal Herriko parlamentari guztiak, joan ziren arbolari ohorek emateko, eta birtu zein daude hor. Erdian Manuel Irujo, ondoan Urralburu PSOEkoa eta bestea ere PSOEkoa. Orduan arte, onartuta zegoen, Gernikako arbola zela Euskaldun guztien himnoa eta jarraitu behar zuela. Hortik aurrera, zatiketa izan zen, gertatu zen beste gauza. Oneraino, ailegatu zen Gernikako arbola. Hau da, 79. Lehenbiziko partio Euskal Selekzioaren lehenbiziko partio. Euskadi, Irlanda, San Mamesen. Presidentea, Carlos Garaiko etxea, han zegoen. Presidentu behar zuen
Monzón eta ziren beste autoritateak, baina ziren autoritateak del zein zena zuen entonces. El Consejo General. Vasco, ez dakit zein zena zuen, ziren oraindik, ez ziren montatutak autonomia eta hori. Eta prestatuta zegoen kantatzeko Gernikako Arbola, el himno de Irlanda eta Gernikako Arbola. Eta azken momentuan ailegatu zen Madrileko ordena, esanez, ni padeos, no hay himno. Eta orduan, autoritate guztiak, jendea txistuka, eta autoritate guztiak alde egin zuten. Utzik geratu zen palkoa. Itu noraino ailegatu ziren, gero, etorri dira, aizkiran aipatu duana. Banatu gara hiru probintzietan, eta gero arraroa egiten zaigu, orain badago jendea Nafarroan esaten dutela, baina, ¿qué tiene que ver Gernikako Arbola con Navarra? Todo, izan da, el himno de los fueros por excelencia. Bizkaitarrak, perunekoa, batzuk, esaten dute, es que no nos toquen el gora eta gora, horregatik esaten dugu, no? Ez dugu ikutu behar, oso ondo dago Gernikako Arbola. Eta beharrik, edo zorionez, ez zuten lortu en el 81, 82, ez dakit. Eztabaidatu zen parlamentuan, zer izan behar zen hiru probintzietako himnoa. Jende guztia esaten zuten, Gernikako Arbola izan behar zen. Esaten zuen, eskuindarrak, PSOE, Euskadiko Ezkerra, eta Kriston Bronka izan zuten PNV-rekin. Herri Batasuna ez zegoen instituzioetan, eta irabazi zuen PNV hiru botogatik atera zen gora eta gora. Baina oso ondo, zer bestela galtuta izango genuen, orain izango zen hiru probintziako himnoa, eta ja ez zen izango 7 probintziatarako. Horregatik da importantea saltu bat eman. Atzera eta berreskuratzea denona izan dena. Hau oso polita da, emakume kargo guztiak biltzen dira urtean behin uste dut Gernikan, eta omen kantatzen dute. Kantatzen dute ere Podemoskoak, kantatzen dute PP-koak, ikusi dugu, eta batzutan parrak egiten dute. Ez, oso ondo, ojala, Iturgaitz, itxeliko zuen gero eta gehiago euskeraz, kantatuko zuen Gernikako Arbola, zeren dira, denonen ezaugarria, badute eskubide guztia. Problema da, gugan, abertzaleok, zer gertatu da, zer egiten du, bai ezker abertzalea, bai PNV, zeren lotxa, zeren bildur, hori da okerrena. Ezker abertzalea duela 2 urte, konbokatu ziguten gente pila bat Gernika, ni oso kontenetorren dintzio, zerbait ikasi duten eta Gernika da, bale. Merkatuan egon ginen, eta esatu baina, ez gara joango argazki bat ateratzeko arbolaren gana, eta ez, merkatuan, argazki bat, anda, nora goaz horrela, nora goaz, en fin. Ikusiko duzu, enontxas badut kaina, Orduan, bueltatzen bera, honekin bukatuko dut. Gu badugu himno bat, sekulako epika baduela, sekulako epika, hilak, leku guztietan, erbesteratua, jendea hilda himnoa kantatzen, sekulako historia duena, guzien onartuta izan dena, orain ezin dugu hori izan dena, baina gazteak izakitela, ikasiko dute. Nik esaten du, asko zailagoa egin zaigu batzuentzat ikastea nor. Baina, Gernikako Arbola abestea, gauzarik erreziena. Errealdi guztietan dokumentaturik dagona, oso erreza kantatzeko eta bat ere baztertzaile, eta badira oso artikulu bat oso politatera zen, emakumeka batek esanez, benetan da munduan dagoen ere zertidik gaurkotua, zeren esaten du, kantatzen da
himno horrek kantatzen du arbol bati, hori ditu zer errarra den, naturari. Errespetua adoratzen zaitu naturari da, horrekin da bako paganismo eta sekulako izalitasuna edo naturaltasuna. Gero, aldarrikatzen du munduko elkartasuna. Errebindikatzen du Euskaldunen batasuna. Zer da, himno modernagorik ez dago? Zertarako asmatu behar dugu batzuk esaten duten moduan, denon artean asmatu behar dugu, ez da posible. Eta bukatuko dugu, con la maravilla, Tasek egin zuena, eta aber lortzen dugun irudi honek irudikatzen duena. Euskal Herria osoa, zazpi prudentziak elkarrekin kantatuz. Eta barkatu berriro ere horren berandu aieratzeratik. Por tu fuerza y con total convencimiento de lo que dices, por supuesto. Vamos a dar paso a las preguntas, que espero que haya unas cuantas. Por allá veo... Ahora lleva el micrófono. Zaldeon. Vamos, vale. Arbolaren simboloa eta niri personalki asko gustatzen dira. Simbolo moduen, general. Herri baten simboloa arbola izatea eta ez espata bat, edo triunfoen arko bat, edo Nelson generalaren kolumna lako zozer, oso polita ditzen jat, hasteko. Gero gauza batzutan zukaz adosako maitek edo ez, bale? Baina, Bizkaita Ronalde, zeo esatagatik, zirikatzen sartu zara eta hemen gauzeno nik uste dut oso argi dekugula Euskal Herria zatiketaren arriskuan dagoela. Eta gainera, Bizkaita asko hemen sufridu duten dugu hori. Eta nik uste dut itxigora hemen gauzela hori sentiduten duguleko. Batzuk itxin uste dut gehienak esan. Eta oso argi dekogu be eta hori pasarana. Batu duzu, EAE, autonomia kargoa azkenean da alderdi baten estrategiaren oinarria eta zean esan alako birreinato neoforalista bat sortzeko helburu estrategikoa, baina hori eren sufridu duten dugu. Ez gauz bat eroso. Hori, komentario moduan, zure asmo zirikatzai horren apurret erantzuteko gogoaz. Gero, hortik ja ari gapuro egoteko, esan duzu Gernika esala famatua Gernikako arbola himnoa sortu horretik. Nik horretan nire dudak dukodaz, ze nik uste dut lehenengo gerratik arkistarekin eta aurreko tirabila historikoekin 18. mendearen amaieratik, 19. mendearen hasiera, 30. hamarkada hori, jendeak Iparagirreren himnoa, himno bat musika egiten danean, konektatu egin behar du. Simboloa sortzen danean, konektatu egin behar du jendearekan. Eta jendeak sentidu egin zuen hori, himnoak zeukan esan nahiagatik. Eta esan nahi hori, seguruen, hori hipotesi moduko bat, bazegoen horren hasiak, bazegoen landatuta jendearen artean. Zostantzen esan konexio hori ekingo. Iparagirre bera bakarrik hori asmatuko bazuen, esan oso zaila izango zen, suertatu zen konexioa. Konexioa suertatu zen, bazegoelako nolabaiteko landaketa bat aurretik. Iparagirre egiten duena da, artistek egiten duten moduen, ez da? Da hori nolabait, barneratu, eraldatu eta bersortu eta eskaini. Hori eskaini da artearen magia, ez da? Horren arira. Eta gero esan bakarrik bai, nik ez dut uste gora eta gora ez da himno sentidu eta hori agirikot nik. Ez dakit Nafarroa zena sentitzen da Nafarroako himno.
baina hor badago borroka bat, eta borroka hori da, hegemoniaren borroka, eta borroka hori gainera jatorku, zuk aipatu duzun, nolabaiteko eraikin ideologiko eta instituzionala montatu den hortik datuko, eta zean egin horregi aurre, zuen egitasmoa zuen proposamena bat izan daiteke. Nik esan dut, himnoa, Ipar Abertzalearen ez zela oso ezaguna, baina ezagutzen zen Bizkaia aldean eta zera, eta arrazoia dutzu, zergatik egin zuen, urretxar bat, bira arrazoiagatik, modan zirelako garai hartan arbolak, askatasunaren sinbolo bezala, baina Nafarroan adibidez, nik behintzat ez du aurkitu, ez da aipamen bat ere, Nafarroan edo Iparraldean, Gernikako arbolari buruz, Ipar Abertzale baino lehen. Jendea ezagutu zuen, Euskal Herria osoan, gehien ezagutu zuen himnoagatik. Eta Ipar Abertzalearen batera etorri zen Txao, eta Txao bai, aipatzen dugu ja Euskaldun guztien arbola. Dira bia, baina lehenago oso gutxi zen, oso gutxi. Eta bat gutxi ere, ezagutza hori oso motela zen, es que zen gero, es que la gente se arrodillaba ante el árbol, zen gauza jendean liluratuta geratu zen, deskubritu zenean benetan Gernikako arbolaren zentzua. Eta bero, bestea, himnoarena, nik uste dut batzuk, eta gainera iragarri dute, noiz edo noiz, PSOEkoak eta PPkoak esaten dute, berplanteatu behar dugu berriro gora eta gorarena. Eta bela urte bat berriro esan zuten. Pentsatuz, igual Ezker Abertzalekoa momentu horretan baietz izango zuten, eta orte bat emango zuten PNV-ri, eajostari. Gu ez gaudea ados, ni ez dago ados horrekin, zeren gora eta gora badu bere historia gustatu edo ez izan zen himno nazional onartuta Euskal Gobernuarekin Errepublika garaian, Partido Komunista ere nolabait onartu zuen, eta ganera, putada bat izango zen, gaizki izana, putada bat izango zen, Gernikako arbola irurubentxetako himno izatea. Ez dugu nahi. Eta Gernikako arbola da Bizkaia Alaba eta Gipuzkoa baino gehiago. Eta orduan hori ez da pasatu behar, eta orduan hiru probintzia badute himno bat, bego, utzi dezagun, lasai, eta ez da duz pasatzen. Areago, betu, formula hasi ginenean kanpaina, erantzun zen lehena izan zen Ana Sagasti, sekulako artikulua bat ez zuen nola den, egurra ematen, ya vienen de nuevo, quieren otra vez quitar el gora eta gora, y hasta golpe siempre, no sé qué, bueno, aztokeriak, eta berarekin egon ginen, ez esan genion, zaude lasai. Eta gero pentsatu zuen, eta idatzi zuen, bueno, la verdad que si dejáis el gora eta gora, y posiblemente, dice, si proponéis en el Parlamento que la Izquierda Abertzale proponga la letra que propuso el Partido Comunista de Euskadi en su momento, una letra que no nombraba a Dios, pues dice, bueno, pues entonces yo creo que mi partido lo admitiría y Dios lo entendería. Horrela esan ziren, ja, jendea, buelta ematen ari da ideia horre, eta hauza bera gestatzen da Nafarroako himnoarekin, utzi, alago, gu frankismo garaian ere joatzen genuen, ez da errotu, baina ondo dago, hiru esparru ezberdinak, eta ekarri faltatzen zaigu, hori, sare hori, zerbait batzen gaituna. Beste galdera bat? Arratsaldeon, Josue. Bai, zure. Esto, goratzen zara, hori
Gernikako San Roka darena, ez da? Uste dut izin zala 34ean, edo, nago zerbait. Bai, 94. Bai, Pamplonako egineko orfeoia ekarri zen, eta hor gamazada horretan, eta istilioekin egon ziren karlistak, floralistak, eta guzioek. Gernik batu ziren bat. Bueno, azken baten zerbait edo, euren desadostasunak edo, konpontzeko edo, lehenengo momentuan joan ziren arbolara. Eta ez dakit, han Gernikako arbola abestuko zuten, ziur asko. Ez dakit zuri? Gero izan zen hemen Baskarira, Gerniken, Merkurion duen, eta hor, ikeragazko istilioak sortu ziren, ez ziren batzuk esaten, Muera Espainia, eta bestiak Viva Euskeria. Kantatu zen, Eta kantatu zen hori? Bai, dokumentatuta dago, bai. Aha. Bai. Kantatzen zen leku guztietan. Ez dakit egon zeraten Milagro. Egon zen non dago Milagro. Las Terezas de Milagro, eta hori, nik ez dakit, baina igual irabazi du azkeneko hauteskundeak bosekoa. Eta hor badago el puente sobre el Ebro. Hori egin zuten 1915. Ja pasatua ziren, kasi 30 urte, Gamazadatik. Osa, ez da bakarrik, batzuk esaten dute, ez du un calentón cuando Gamazada, zen. Gamazada baino lehen, oso dokumentatuta dago, eta Gamazada eta gero, pasatu ziren 30 urte, eta hor, errebera Ebro ondoan, inauguratu zuten Ebro gaineko zugia, eta erre guztia, Nafarroko diputazioarekin alkatea eta zera, eta banda musika eta lana, kantatzen zuten Gernikako arbola, hori prentzan agertzen da. Fitero gauza bera, Beto Fitero, non dago. Ebroaren beste aldean ere. Joan zen diputadoa, 1911, 12, Garrido. Horren, esaten duzu Fiterako bati, gezurra dela esango du baino esaten begera, la voz de Fitero. Eta esaten du, el momento más emocionante de la fiesta es cuando todo el pueblo se puso a cantar otra vez más el Gernikako arbola eta... Osea, himno politiko bezala, ez dago esteri. Gero, engantzatuko den edo ez, berriro Nafarrokoak berean, beste gauza bat. Baina bentsat, esan aldugu, hori oso dokumentatuta dago, oso errotuta eta... Gero dago, badago jendeak esaten dute, que la historia que les importa poco, baina hango abertzalentzat edo euskal zalentzat oso importantea jakitea, sekulako argumentuak. Osea, abertzaletasuna, euskalduntasuna, ez da gaur egungo gauza bat, oso gauza errotua, eta horretarako balio du ere halako himnoa edukitzea. Probatzeko, ze erroak izan ditugu Euskal Herri hori osoa. Badago beste galdera bat? Norbait, zerbait gehiago jakin nahi baizue, hor duzue liburua eta badago datu pila bat. Yo sí quiero hacerte una pregunta. Este año para la Guerra Alguna se propuso cantar 3 canciones, ¿no? Entre ellas, la Gernikako arbola. ¿Sabes qué respuesta, sabes eso? ¿Cuál ha sido la respuesta general? Si en los pueblos se ha asumido esa... Nik uste dut, gutxika sartzen ari da, batzuk, por descarte, hasieran bazegoen jendea esaten zuela, no me gusta. Bueno, betikoa, nik esaten dut lehen aipatu dana. A mí tampoco me gusta el honor y honor, pero ¿qué le vamos a hacer? Pero batzuk esaten dute, bueno, pues por descarte es que no hay otro, egia da, no hay otro. Eta gainera, no vamos a ponernos jamás de acuerdo en otro. Gainera, con las... daukagun identitate, o sea, ¿cómo va? ¿De qué? ¿Se va a poner el PP o el PSOE de acuerdo con Bildu para tener un himno nacional para las 7 provincias? Está posible. Edo tiratzen dugu de la tradición de cada partido, edo ez dugu lortuko. Hemen da oso garbia, o queremos un himno nacional o no lo queremos. Si queremos un himno nacional, no hay otro. Ya podéis dar la vuelta que queréis. A no ser... Lehen aipatu dugun bezala, beste irautza bat etortzen baldin bada, que no se lo quede, acabamos todos cantando, pues no sé qué, pero es que bestela bobadas, duela gutxi batek idazten zuen.
A los jóvenes les gusta más Chill Mafia que el Renicako Arbola. Es una frivolidad, sí, y a mí me gustan más los Rolling Stones que el Renicako Arbola, baina ez du konparatzerik. Eta zuk aipatu duzuna, zer gertatu da berreguna? Bueno, jende asko sorpresa, beste batzuk ez. Baina nik uste dut Bilbon, zera, esan zuten, ez zutela nahi, porque tenía kutsu religioso. Es pura ignorancia. Es pura ignorancia. Yo, perdón que tuve esa idea, baina ez zuten kantatu, ez jakin duriaz. No tiene ni... Gauza bera esaten dut, que huele a PNV. Badakizuen nun daukagu problemarik handiena, Bizkaia, nik ez dut ulertzen. Zer gertatzen da con Bizkaia. Si os pegaban de pequeño los curas cantando Renicako Arbola, edo ez dakiz erretatu da, baina eske Gipuzkoan, Iparralden eta Nafarroan asko zarrenzago ikusten da. Bizkaian ez daki. Eta Bilbon izan zen jendea kontra agertu zela. Bueno, jarraituko dugu kantatu gabe. Baina, begira, hasi ziren ehunaka musikalariak. Gero, bat-batean, atera ziren 30 historiagilea. Lau unibertsitatekoak. Burdeos, Universidad Vasca, Nafarroakoa eta Opuseko unibertsitatea. Catedráticos de UPN. Iñaki Díaz, de portavoz de UPN de Navarra. Upuseko jendea, PSOEko jendea, PPko jendea. Danaz ados, eta gero, abertzaleak ere. Esanez, historia aldetik da, oso garbi dago, izan behar dela, himno bat, 3 zatiak kantatzeko. Gero, oso kuriosoa da, PNV publikatzen du Ernest aldizkaria. Azkeneko aldizkarian, etortzen da, ikerketa bat, non bildu ditu, PNV bildu ditu, 40 adituak, aztertzeko nola izango den etorkizuneko Euskal Herria eta bar. Eta esaten du, ez dira partidokoa, baina ingurukoak. Bueno, vale. Baina, Sabino Aranaren aldizkarian agertzen da ondorioak. Eta dudari gabe esaten dute, planteatu behar da, Renicako Arbola zen egia da, 3 probintzietarako behar dugu, hori da PNV, beste pauso bat. Batera oso ondo gizun aberregunean. Ezkera bertxalea dago despistatuta. Eroriko da ere. Orain daude, idazleak. Hemenki lortzen ari da, herri mugimendutik, sortzen ari da oso ekimen politak. Eta nik uste dut, abertzen zaten duen, plazatu egin dugu Eusko ikaskuntzari. Eusko ikaskuntza oso importantea da. 4 probintziak edo 4 herrialdeak mantentzen dutena, 7 probintzialetarako ailegatzen dira, eta gainera, beraien historia ikusten baduzu, Euskal ikaskuntza beti azten zen kongresuak Renicako Arbola kantatzen. Orain daude, zer egiten dute partiduak, beldurra. Gehiena dutzen beldurra, bata besteari begira, eta nik uste dut ausartagoak izan behar dela da. Eta oso importante izango zen, Gernikan zer egiten duzue. Nola hartzen duzue gaia, indarrekin eta venga, kaina. Nos pides caña, ¿no? Queremos que hagamos algo berezi. Azaltu da azkenienek zela zitua. Frankoiko eta legeza. Osatzen sartuko balitzateke, eta nago problema. Eskuten, barkatu. Azkeneko asuntu edala. Mikro. Asuntua da azkenien gel sartzea edo ez sartzea. Frankoiko eta legeza. Himnoan. Ez da, beste? Baina nun jartzen du gel? Ez diot. PNV-ek, azken baten aukeratu dago, gora eta goda. Hori da, gela dalako, Jangoiko eta Legezarra. Eta espada golangorik espada sartzen, orduan ez dago. Eurentzako ez dago indurik. Hori da zintu. Bueno, kusiko. Bueno, ni bakarrik anekdota moduan. Zu jakingo duzu hemen Gernikan badagoela ohitura bat oso sortuta ertarotik eta da manifesiak.
Jakin daizun, manifestiaria masifikatu zirenetik, 70. hamarkadan, Gernikako Arbola abesten dela, abenduak 24an, goizeko 7etan, Basilekuen bigarren ronda hasi orduko. Bakarrik anekdota moduan jakin daizun, Gernikan ondino kantatzen dugula. Ondo. Vale. Eta badakizue, frankismoan konbokatu zen lehenbiziko agerreguna izan zen 76an, Gernikan. Eta batzuk oso ondo kontatzen dute historia, nola etorrezen jendea, eta konsigna zen ona etortzea, leku guztietatik, erabat debekatuta zegoen. Zegoen Gernika, erabat, poliziaz beterik, eta niri kontatu zidaten, horretuko zidatek badazue. Nola, ideia zen, egotea Casa de Juntas inguruan, eta Gernikako Arbola kantatzean, karrillon, bazegoen karrillon bat, jotzen zuena Gernikako Arbola. Kau, aurretik joan ziren poliziak eta izorratu zuten eta karrillonik ezen entzun. Oso kuriosoa da hori. Eta urretxun antza, herriko jaizetan be, Gernikako Arbola kantatzea erazten dara jaize bai. Hori bentzun da dekot. Iparragirre urretxua da, eta urretxun kantatzen dela Gernikako Arbola jaizetan azten danean. Osa, herriko jaizek azten dizien, hori be entzun dut. Horren ez dakide kote jatuta dago zuen, ala ez? Daki. Este galdera bat. Bueno, pues entonces igual vamos terminando. Antes de terminar quería comentar que el programa de Gernika Memorial de Cuco continúa. Mañana tenemos en Astra, IPES organiza un encuentro con la Asociación de la Memoria de Kepardoki, de Bidasoa. El viernes tenemos... Cineclub. ¿Eh? El Cineclub. Bai, Pato, bai. Tenía apuntado, porque se me olvidará y ya se me ha olvidado. Pero bueno, el Cineclub es otra película también. Ayer no voy a decir lo que ya ha habido, porque, bueno, para no repetir, ¿no? Pero esto, mañana IPES y Cineclub. El viernes en Astra, otra vez, bueno, Gernika organizamos como nuestro grupo, bueno, viene Germán Ereña de Eibar, que nos contará la historia de Isidoro Fagoaga, tenor navarro, un desconocido, para unos muchos, para otros no, pero bueno. Y el gran cantor del Gernikako Arbola, Fagoaga. Y bueno, el sábado ahí está también Sare Gernika organiza un recorrido recordando la reconstrucción de Gernika por los presos políticos, bueno, presos de la guerra. Y no me quiero extender, el cartel está ahí fuera, mirarlo y bueno, animaros a ir a todas las actividades que terminan el día 26. Bueno, el día 26 es el día del bombardeo y el día 3 de mayo también hay otra actividad. O sea que bueno, ahí están los carteles que nos hemos divulgado abundantemente también por las redes, y la canción también que de René, que yo creo que se ha divulgado bastante por las redes, la escucháis también. Y bueno, pues nada más, eskerrik asko por venir, y antes de terminar, pues a ver si acierto. No, este no. Otra vez. Oh. Herri, demanda zazazu, munduan frutua